Bidasoatik harago koreografia dantzatzeko, 2 pausu besterik ez dituzu ikasi beharko. 4 pausu eta eskuak. 4 pausu izeneko pausua ikasten hasiko gara. Bere izenak esaten duen bezala, 4 pausu emango ditugu aurreraka, eskumarekin hasita. Prest, eskumarekin hasita eta 1, 2, 3, 4. Behin hau eginda, buelta erdi emango dugu. Eta behin buelta erdia emanda, beste 4 pausu emango ditugu atzeraka. 5, 6, 7 eta 8. Primeran, orain gauza bera, baina beste norabidean. 4 pausu emango ditugu aurrera, buelta erdi, eta beste 4 pausu atzeraka. Prest, eta 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 5, 6, 7 eta 8. Egin dezagun berriz, baina dena jarraian. Eskumarekin hasita, 1, 2, 3, 4, buelta erdi eta 5, 6, 7 eta 8. Aurrera berriz, 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 5, 6, 7 eta 8. Dantza hau eskuetatik helduta dantzatzen da. Errepikatu dezagun pausua eskutik helduta. Prest eta 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 5, 6, 7 eta 8. Aurrera, 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 5, 6, 7 eta 8. Primeran, berriz errepikatuko dugu. Prest eta 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 5, 6, 7, 8. Aurrera, 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 5, 6, 7 eta 8. Behin lehenengoko pausu hau ikasita, eskuak pausua ikasiko dugu. Pausu hau egiteko beste dantzarien ondoan kokatuko gara, eta hurrengo keinuak egingo ditugu. Kolpe, txalo, eskutik heldu. Gora besoak, bera besoak, berriz, kolpe, txalo, eskutik heldu. Gora besoak, bera besoak. Buelta eskumara, eta kolpe, txalo, eskutik heldu. Keinuen egitura gogoratzeko, pantailaren goiko partean duzue marrastuta. Prest, kolpe, txalo, eskutik heldu. Gora besoak, bera besoak, kolpe, txalo, eskutik heldu. Gora besoak, bera besoak, buelta eskumara, eta kolpe, txalo, eskutik heldu. Goazen berriz egitera pixkat azkarrago. Kolpe, txalo, eskutik heldu. Gora, bera. Kolpe, txalo, eskutik heldu. Gora, bera. Buelta eskumara, 1, 2, 3, eta kolpe, txalo, eskutik heldu. Eta berriz ere, kolpe, txalo, eskutik heldu. Gora, bera. Kolpe, txalo, eskutik heldu. Gora, bera. Buelta eskumara, 1, 2, 3, eta kolpe, txalo, eskutik heldu.